Xo! Ia! Ze, profesionala dirudit, ezta? Ba, ni naiz hainbestekoa. Baina gaurko gure gonbidatua halterofilian artista hutsa da. Malen Monasterio, Zarauztarra, emakumea, egundoko lorpenak inditu eta hoben bila dijoa. Iepala! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Malen, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Dena ongi? Bai. Zukaldazteko prest etorri zea? Bai, prest. Oso ondo. Bueno, Zarauztarra da Malen, puri jandabil. Domina eta guzti etorri zea, ezta? Bai, ekarritut bai. Nungo domina dia, nun lortutakoak dia horiek? Badia Albanian lortutakoak Europako Junior Txapelketan. Ona, eta zeintzen nun? Arrankadan bigarren eta totalian 3. Katxira, Mari, urrian bila, aurten urriak harri, A ber. Bueno, esan dakoa, Malen puri jandabil, Euskal Herrian erraz, Espainian ere bai, Europa eta mundu mailan hortxe zabiltza, ez da, dominak lortzen, ez da? Bai. Arrankatze, halterofilian, ez da? Hoi da. Vale, eta zenbat arlotan hartzen dezu parte? Zenbat disiplina desberdinetan? Nik itet hori halterofilia dakaula arrankada Bai. eta bi denbora eta gero ja totala. Totala, vale. Bueno, eta aurten ibiliko zea, txapelketak mundu mailan, munduan bueltaka, ez da? Europakoak, Espainiako ere egin behar dezu? Bai, hori da helburua, así que a ber. Bueno, seguro ondo jungoala, eta jakiare ona, biharko zuzuko rindartxo joteko, ez da? Bai, a ber zeo ona preparatze deun. Zeo egingo deu. Txitxarroa prestatuko deu, gainerreta, barazki entxaladehar batekin, eta aldi berian bamentxe biliko da. Nik ez dut pixu gehiagi altzako gaur, Txitxarroa garbituta hola, bale? Bale. Adi launak saio eharra datorreta. Bueno, Malen eta lagunak, garatuko izuet pausuz nundik noebiliko gehan txitxarro gratinatu hau iteko garaian. Ikusi ez ze txitxarro puska da gaunen, ez da, Galanta, Baina ingo deuna da, bakizu hau parrilan eharra hongo zan, gero irikita refrito batekin, baina lomo kateako izkilo eta ontzen jarriko deu. Limoian birrindurakin, peresi pixkat eta batzu jakin. Behin ontzen utzita gero, ingo deu garbi, espina gabe gero txukun jateko. Zeratikan, gero gainerret ingo deu holandez antzeko batekin, eta orduan hor sardezka sartu eta bildurri gabe jateko, espina gabe utziko deu. Hemen ingo deuna da gorringoak atea, ingo deuna da gurinak klarifikatu, bertara mantxo bota, arrotu, eta baitaren limoian zuku pixka botako jau. Hoi jarriko deu gero, behin prejituta gero txitxarrua gainean jarri, eta sopletekin gainerreta ingo deu. Baina horre ingo deu ohetxo bat, barazki herriana. Eta barazkia dazkau hemen. Dakau, piperra, tomatia eta alberginia. Labian sartuko ditugu, behin ondo horreta daudenian ingo ditugu zuritu, tiratxuak atea, eta hori ingo deu alinatu hor dazkaun gauzakin. Hemen dazkau, oliba beltzak, alkaparrak, dakau, oreganua, baratzuria, hor dakau ospina eta albaka ostok. Hori gero danan astuko deu, azpin jarriko jo hori, eta gainen txitxarroa gainerreta. Ados? Ados. Bueno, eta hau esan da gero lanien jarriko gea. Beitu, azteko eta behin, ni txitxarroa garbitzen jungo naiz, eta zu hemen ontzeko, boltxo hontan, jungo zea botatzen. Limoian azala birrinduta, bale? Gio, hemendikan atako dituzu bi baratzuri ale, gio txikituko ditugu, eta gero perexila emango izu, baina pausuz jungo gea, bale? Hasi limoian azalakin, da gero batzu jakin, da gero perexila pasatuko izut. Bueno, esan dakoa, Zarauztarra eta puri jane. Sekulako egiten, aizea halterofilian, ez da? Bai. Zautzan hon alda sekula zu bezalako ekarpenak inditu nikan? Ba, ez dakit. Nik ustetez. Eta beste disiplina askotanek gutxi. Bueno, kontau pixkat, aurten esan dezun bezala, ibilizea bai Europako munduko txapelketan, nundik no ibilizea? Azkenengoa zein izan da indezuna? Ba, azkenengoa izan da Europako txapelketa hori da Albanian. Bai, eta? Oso esperientzia ona izan zen ere lehenengo Europako txapelketa.
Así que egia esan oso gustoa. Eta Eurokopako txapelketa, jutezea, ni pentsatet hor txitxarek eta martxanen diala, ez da? Izango bertako txapelketa batea jutia bezala, ez da? Bai, asko. Azkenian bidaiatu inbiar dezu, areño jun behar da, Bai. ez dakit nola jutezea, taldekin, familiekin, nola moldatzezea. Bai, ite gue pixkat bat, taldia osatze deu txapelketa goazenak, Bai? eta hor jutegea denak batea, eta azkenean lagun berriak tare bai ite ditugu bertan. Zenba lagun juntzinaten bertara? Ba, nik uste eta 10 bat inguru jun 10 bat ginela. juntzinaten. Bai. Vale, eta pentsatzen dut, zauztarra zu bakargan, o talde hortan nungo jendeakin juntzea? Ba, leku guztitatik egia esan Espainia mailan, ba, Madrideko jendia, baita ba, Andaluziatik, eta bueno, pixkat orokorrian leku guztitako jendia. Ados. Eta Albaniako hau, noiz izan zen? Ba, izan zen urria bukaera. Urria bukaera, bale? Eta, bertan esan duzu, bi disiplinetan lortu zendula domina, ez da? Bai, Bat, brontzezkoa eta bestia platazkoa. oia. Zein izan zen brontzezkoan eta zein platazkoan? Ba, ziarrezkoa izan zen abiadan, o bueno, guk deitzei ona arrankada, Bai, eta brontzezkoa izan zen totalian. Dala ba, arrankada eta bi denboran arteko ba, gehiketa bat. bale. Eta, arranka bat zer da, bakarkan mendigan honea? Goraino, buru gaina. Bale, hori da arrankada, hasita Bai. goraino, Bai. arrankatzia bezala. Ez Hoi da, da, raun, goraino. azkar, bai. Azkar da goraino. Eta beste bigarrenaz, nola da? Bi denbora izango zen lehenengo barra sorbaldeta igotzia, eta Bai. gero ja hortik buru gaina. Bale, aurre nola iten zuen hori, txa! Hoi da, Eta gero, hoi ra, da. no? Bale, oso ondo. Bale, eta gero esan dezu, hirugarrengo baten ere bai aritzen zehala, ez da? Bueno, hirugarrengo hori itea bi hoiek gehituta. Bi hoiek gehituta. Bai. Osea, que bi hoiek iten dira, eta hoien gehiketa da emaitza... Totala, hoi da, Bale. hori dela esango genuen ba, garrantzi gehiena dakana. Bai, Eta hor beste batek harrapatuta pasain zizun, ozenekin horretzen nun domina lortu? Bai, totalian brontzezkoa. Totalean brontzezkoa, bai. Bai. Eta, ordu aurten zerren bilazoaz, bai, iruran bilazoaz, o baten zentratzezea bestetan baino gehiago, nola moldatzezea? Bueno, ni berez, nik uste eta arrankadan obia naizela. Bai. Gero 2 tiempozian, ba, pixkator flojeatzet igual, baina, bueno, ba, helburua berez bilakondo itia da, ba, totalon lortzeko. Vale. Eta, horra adibidez, zein da gehien miresten dana, ez dakit nola esan, ez dakit, ba, pelotan badago lauterdikua, parejeta, o mano-manoa da ondilena, bezala, ez da? Hor zein da gehien balio una? Totala. Totala Bai. balio du gehiena. Bai. Vale. Eta, aurtengo lehiaketetan, zein izango da leku zaiena junbertzean? Espainiako egin behar dezu, oia zuzenien Europara zoaz? Bai, Espainiakoen berdet, Nun egin behar dezu aurten? ba, uste eta Alicanten daola jarrita momentuz, así Vale. que hori da. Osa, Alicantea jun beharko zea, eta, guain, adibidez, zure ikasketak eta dituzu, oia honekin zabiltza gargan buru belarri. Ba, ematizu denbora daneako? Bai, berez erizaintza ikastet. Vale. Eta, nola ustartzen dezu, zeat? Badakit mordo bat entrenatzen dezula, ez da, astian zenbat bider entrenatzen dezu. Ba, aztian, astelenetik ostiralea egunero. Bai. Eta asteburutan, ia beti alde batea, o bestea, lehiaketare, zenbat eukitze dituzu, zenbat asteburu okupatuta. Bueno, lehiaketak ez ditugu hainbeste ukitzen, orduan, asteburuak nahiko lasai. Nahiko lasai biltzen Bai. zea. Eta zein da gakoa pixuei dena ondo eta azkar altzatzeko, nola dia entrenamendu horiek? Ba, bueno, pixkat ditugu, ba, hori, arrankadako eta bi denborako mugimenduak, ba, egunero nahiko desberdinak ditugu, ba, gauza desberdinak lantzeko pixkat. Ta oso garrantzitsua ere bai, ba, sentadillak ditugu, Bai. azkenian, ba, hanketako indarra dalako garrantzitsuena. Osea, hankak bihar dia potentiena, gerrilla, pixkat dana izan beharko eskuare, bai, azkenian, no? Bai. Baino, zu gusten dezu iztarrak eta Gehiena hoi garrantzitsuena da, dela. bai, gehiena hankak, baina bai, orokorrian pixkat dena lantzea. Danetik berdia. Eta orduan, entrenamentuak esan duzu, sentadillak eta itea oso garrantzitsua da, asko ite dituzu. Bai. Entrenamentu guztitan Bai, inbera dituzu entrenamendu sentadilla. guztietan. Eta sentadilla horiek iten dituzu. Pixuakin o pixu gabe o danetikan tokatzen zaizu itia. Normalian pixuakin beti. Normalian beti pixuakin. Bai. Orduan zu pixu gabe sentadillak itea izangoa erraza, ez da zutako. Bai. Ondo. Bueno, eta zenba sentadilla dituzu, nola garaz dituzu entrenamentu hauek, a ber? Ba, bueno, sentadillak normalian entrenamendu amaieran ite ditugu. Bai. Normalian hasieran ba, ite dugu arrankada eta bi denbora diala pixkat teknikuo. Bai. Orduan, ba, saiatze galantzen teknika bai asko, ze oso garrantzitsua da, azkenean teknika gabe indarrakin ez deulako ez erriten. Vale. Eta beti hartu pixua eta garatzia, edo norbait egoten da, o grabatu iteseate, o nola zuzentzen dituzue histori horiek? Bai, berez entrenatzaileak itezkigu zuzenketak, Bai. baino batzutan, ba, igual bai grabatzegea eta ikusteko pixkat gure bai gure burua. Gero, ba,
Bai, normalian entrenatzaiakin, baino bestela bare bai bideoak ikusi, jendeak ere bai nola altxatzeun, hola ikaste dugu. Ja, hor bazkazue batzuk diana zure ikurrak edo zure ez dakit. Bai, hori da, azkenean, Zein da zu jarraitze jozuna eta esaten desuna, honek oso teknika ona daka, baina igual indarra falta zaio edo nola... bueno, ni normalean ez da pertsona bat igual jarraitzetela, baina bai azkenean sare sozialetan ere bai, bideoak eta ikustian, ikustezu, gutxi gora bera, zeinek altxatzen hobeto, zeinek okerro, zeinek dakan teknika hobia, orduan, zu saiatzea, pixkat hori hartzen eta... Eta hau dijoa pixkat boxeon bezala, ez da? Nahet esan, kategori bakoitza da segun zenba pixu da kasuen, ez da? Bai. Dundik noaino dia pixuak, nola banatzen dago? Nire kategoria justu da 53 kilo azpikua. 53, bale, azpitikan, ados. Hori da, 59tik 53 bitarteko pixua. Bale. Bai, eta daude, 59... Orduan beti boxeon da bezala, beti limitian egon bertzeate alde zuen gehiena, ez da? Bai, pixkat geizten azkenengo aste horietan, baina bai. Eta pesagia da o nola egiten da hori? Hori pesagia da boxeon da bezala? Osea, egun balenu pixatu itezeate o nola egitegu? Guk ite dugu, txapelketa baino 2 ordu lehenuo pixatu. 2 ordu lehenuo? Bai. Osea, gero ezin dezuen mordo bajanda berriro kiloak hartu, ez da? Justu. Ez du ematen denborika. Ez du ematen. Vale. Txapelketa bukatzean gehiago. Ados. Eta zenbat pixu gehiago daude? Osea, zu esan dezu, 59tikan, 53. Amairura. Geo? 57. 57 arte. 61. 61. 69. Vale. Eta 77. Eta gero pesos pesados. Hoi da, gero ja plus, bai. Plus deitzen da, Bai. ados. Eta, zure ideia da pixu untan gelditzia, edo zaude prestatzen urrengo pixua salto iteko, nola zabiltza? Momentuz 53 ondo aizait juten, así que helburua 53 gehatzia da. Ados. Eta, Bai. errekorra, nola dakazu? Zema pixu altzatzezu arrankadan, adibidez? 85. 85 arrankadan. Bai. Eta, bitan altzatzeanak normalien pixu gehiago altzatzen da, ez da? Hori da, hortakat egun da bi. 102. Bai. Bada baldia, ez da? Bai. Osea, arrankada gehiago kostatzen da, eh? Bai. Bueno. Nei biletan altzako zenian, nien existen laro gehiago, osea, que altzako zenian goraino. Ondo. Eta, hau iteko garaian. Esaten dezuen, entrenamentua lehen esan de, bueno, sentai asko ititu zuela, teknikare bai garatzen dezuela, ez dakit tokatzen zaizune bai kardio alantzia, korrikain, ez dakit gauza desberdinakin behar dituzun, igerik eta, edo ez zaizu komeni, edo nola moldatzen zea. Hau, listo. Vale. Vale, guain digan hemen bi baratzuri aleatea, eta bertara botako ditugu. Txikituta, bale? Vale. Zu adibidez, astelenetan jutezea eta nola astezea entrenamentua? Nik iten nire beroketa, eta gero ja azte naiz, hori abiadako mugimenduakin, o entrenamenduan jarretakatenak, baina normalian indarra lantze dugu, ez dugu iten korrika ez, beste kardio eta hola ez dugu lantzen. Gutxi iten dezu, Bai. bale. Eta arrankadak dituzue, baina eta arrankada bat, eta bestia, hor ritmo bat ona izango dare ez nekatzeko, eta gero eta gehiago ajuteko, edo nola pixu gutxikin astezate eta gero pixu gehiago hartzen, edo nola astezate? Pixkat da, segun txapelketak noiz dian. Txapelketak gertu dakaunean, normalian izateia errepikapen gutxio, baino pixuak altuo. Bai. Baino baldin bada txapelketa guaindik nahiko denbora falta dela, igual iteitugu pixu gutxiokin errepikapen gehiago. Ados. Eta txapelketa jutezea, eta zenbat saiakera dazkazu. Nola dijoa txapelketan disiplina organizazioa, zenbat bider, aurrena jendia kaleratzen juten da, zuzenian jutezea eta bi saiakerain eta honenak irabazteu, nola da? Txapelketa baten beti da pixu gutxiotik pixu gehiagoa, hau da, barranda hon pixua inoiz ez doa beraka, eta bakoitzak 3 saiakera dazka. 3 saiakera abiadan eta 3 saiakera bidenboran. Ados. Orduan, astea txapelketa pixu gutxien altxa berdunakin, eta gero gehitzen doa. Eta orduan jendia kaleratzen juten da, ez da? Kaleratzen baino gehiago da, beha baino gehiago altxatzen doa zenean, azkenean lehenengo altxa duenak, berez klasifikazioan, beraen gehaukoia. Pentsatzen dut hor pixuak gora eta gora, resistentzi puntu bat egon beharko dulare, bai, ez da? Esatik, igual hasieran oso fresko zaude, ondo altzatitzu, baina gero nekatzen azten basea. Nik uste... Igual hobeto da zuzenean, venga, ekarri nahi, sama gehiena da gana, da eta aztu da, inda aztu. Pixkat bero hon berdezu lehenengo orduan pixkanak ajo mertzea. Baina eta pixkat estrategiare hor da, azkenean lehenengo intentua igual, batzutan aseguratzia hobeto etortze zaizu. Ja, asegurau, baina hori
indarri gabe, ingozu zugia, hor lasai ingozu, ez da? Bueno, Edo hasieratik antope txapel- mierda. Segun txapelketa. Azkenean zure kontraidianak lehiatzen, zure pixu oso antzekoan baldin badoaz, igual, pixkat geixio jarri berdezu, eta zu baino pixka gutxi altxatu igual aldezu pixka lasaio ibili. Eta orduan hor taktikak ere badaude orduan, Hoi da, azkenean entrenatzailea beti hor da ikusten bestiak reiz zaiteuen, eta beak iteitu bere estrategiak. Ados. Hor nola sabes batzu jabakin borrokatzen? Desastre bat. Desastre bat indezu. Bueno, lase, moldatuko gea. Bueno, hemen alea hartuko dugu, ja birrindu ezula. Vale, haure bai hartuko dugu. Urrangoko, bilatza sartu eta ra, inparezu. Labana sartu, geho zurituta dakagunean. Vale, hemen beste hau hartuko dugu, eta ningo ditutena da bi haue txikitu. Vale, betu, hemen dikan jungo zea, ostotxoak ateatzen. Ni bi batzu txikitu goitut, eta hemen jarko ditut. Hemen dikan ningo zuna da, betu hau, hemen dikan kendu, organikoa botako zu horbera, eta ostotxoak atea behar dituzu, bale? Benzian ostotxoak atea bai horrena, eta bai beste honena, bi horiekin nahiko. Eta ni hau txikitu goitut, limoiak inaztu goitut, olio tanto botako jot, eta ontzen jarriko dugu. Bueno, eta zu nolatan hasi zinala alterofolian? Zeratik aukeratu zenun kirolau? Ni hasi nintzen duela 3 urte, nire osabak esan zilako probatzeko. Zenik 4 urtetatik gimnasia ritmika itenun. Bai. Baina ja... Desberdina da, gimnasia ritmika eta alterofilia, ez da? Bai, oso desberdina. Oso desberdina, ja. Bai. Eta ja, erabaki nunoain dela 3-4 urte ustia. Eta pixkat neon, azkenean, kirola nahi nulain, baina enekila oso ondo zer. Eta modan zeon crossfita, hasi nintzen pixka lagunakin, baina kontura hon nintzen, Ez zizula betetzen. Ez. Eta orduan pixka neon, ja enekila zein, eta nire osabak esan zen, venga, Eta azkenean, nire aizpakin da nire lehen guzinakin hasi nintzen da, oso guztu. Eta osabak bea itezun, alterofilia itezun? Hoi da, bai nire... Bea horri aritzen da? Hoi da. Vale. Eta nola tan katiatu zizun hartu zenion hainbesteko xarma kirolonei? Nik uste gehiena izan dela, ze azkenean konstantziakin ikustezu hobekuntza bat daola, eta pixkanak asoa zela hobetzen, eta nik uste horrek azkenean engantza hoite izula, ikustia, atzo ezintzen un pixu bat, gaur aldezula. Eta erresa da urratzoiek ematia, o kostaitea, o zuri erresa intzaizu, baina normalen ez da inerresa, ez da? Bueno, kostatzea pixkat, baina azkenean, hori, konstantziakin eta mantentzen baldin baituzu zure entrenamenduak, nik uste hobekuntza hor daola. Hori da, hastian 5 aldiz, eta zenbat ordu dituzu entrenamentuak otzaitezunean? 2 ordu eta erdi. 2 ordu eta erdi. Bueno, hemen txe, indeuna da, Ni batzuiare txikitu etor, barroa bota jot, hemen olioa botako jot honei, gatza pixkat, gatza bai hemen ontzeko, eta baitare, barazki erretzeko. Bale, perexilare txikitukoet, honea botakoet, eta dena elkartuko du. Bueno, nahi zuzu txikitu, betu. Perezia txikitzeko. Animatuko zea, ez da? Bale. Hau 1 kilo altatzea, baina errexo da, Bale, betu, bolatxo batin, hartu labana, eta aldezun finena moztu. Bale. Bale? Venga. Baina bolatxoa egitea garrantzitsua da, bestela aztegean nazten da ez da ondo egiten. Hau ingotena da, labian sartu. Bale. Hemen txe. Hemen olio tantoa bota. Eta ingoetena da barrun, ontzen jarri txitxarrua. Eta bitartean ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Bale. Jungo gea, Gandaria zea, Donostin daon jatetxe bada, betiko jatetxe bat, 100ko jaki goxuak iteitue, eta gaurkoan ebai, sekurako platera prestatu igue. Oazen bertara, eta segituan gaude bueltan. Hemen gelditzen naiz ni, honei 2 buelta eman, hola, zaporedanak ondo naztu, eta ontzen jartzeko. Oantxe geha buelta. Eguerdion, Joseba, hemen Oian eta Borja Donostiko Aldezarreko Gandarias jatetxean, eta gaurko saioan gure sukalde eta sukaldaritzako zatitxo bat erakutsiko dizuegu. Ostalaritza munduan gure historia oindala 45 bat urte hasi zen, guraso Juantxo Taberna hartu zuten, zerrezetik, eta lanaren poderioz arrakasta izatera iritsi zian,
Eta duela 22 urte Gandarias jatetxe hartu zuten, lokal hartu zuten, beraien ideia bokadilloak saltzea zen. Eta hor bai pixka presio sozial moduko bat izan zutela, eta idea askoik izan gabe hasi zian abentura hontan, eta gaur egun Gandarias beraien esfortzuai esker lortutako emaitza da. Gurasoa gaur egun hemendik ibiltzen dira, baina ja pixka erretiradan dabiltza, eta ni hurrengo belaunaldian bantxe lekuko aldaketa egiten. Esango nuke gure balio gehigarria edo bereizten gaituna tradizioa berreskuratzeko esfortzu hori dela, errezetatik hasita, lehen gaia, freskoak, basatiak, betikoak, eta nik esango nuke gaur egun etorkizuna pixkat atzera begira dagola, lehengoa berreskuratze hortan, artisauak, artisautza, pixkat lan hortan murgilduta gabiltz, uste dugulako galtzen ari den zerbait dela eta gure balio erantsi badala. Eta baita ere esango nuke gure beste balio gehigarri edo erantsi badala, hemen lehengai guztia freskoa erosten dugula, ez dela sukaldatutako produkturik erosten edo bukatutako platerik, eta sukaldean tipula freskoa jasotzen dutela goizero, zatitu egiten dela, saltsa guztiak dena bertan egiten dugula, eta hori bai dela nik uste dut gaur egun ostalaritzan eta gastronomian galtzen ari den zerbait, gaur egungo belaunaldiek bizitza erosoago bilatzen dutelako eta igual sukaldatze mundu hori pixkat galtzen ari dalako. Bezero motari dagokionean, pixkat denetik dugu mundu zabaleko bezeroa ditugu, egia da uda garaian turismo gehiago dagola eta atzerritarra gehiago diala, baina behin sasoi altu hori pasatzen denean bai bertako bezeroak asko ditugula eta asko eskertzen dugu. Etxean sentitzeko sensazio hori eskaintzea ere guretzako oso gauza polita da eta beraientzako ere nik uste bizipen polita dela. Orain sukaldera pasako era, bertan Borja Bakerize gure sukaldaria dago, eta gure jantokiko eskaintzako nik uste dut oso plater goxoa prestatuko dizuela. Gaurko egunean, drape almendra saltzarekin egingo dugu, eta argazta handia daka gure jatetxean, ze batzutan ateratzen da nahiko desente grazioak. Lehenengo gauza egingo duguna da, hartu drapea, gatzatu eta olio pixkatekin gantxan markau. Barrutikan zukoak ateratzeko. Jatetxean erabiltzen ditugun produktuak saiatzen gara beti egunerokoak izatea, eta ere kilometro zerokoak. Adibidez, drapea martutenekitik eta hartzen digute, eta txirlak Bilbotik. Saltza egiteko, marisko saltza hartzen dugu, eta kazuela jarriko dugu zu basuan, berotzeko pizkat. Almendrak sartu, eta txirlak ere jarriko dizkiogu ja. 2-3 minutu hori irakiten, marisko saltzaia egina dakagu, baina berez guk egiten dugu. Gure jatetxean, erabiltzen ditugun platerak beti etxekoak dira. Ez dugu erosten hortikan ezer, eta produkzio guztiak guk eginak dira. Gero ja, plantzatutako drapea sartzen diogu barruan. Hor, 5-6 minutu uzten dugu irakiten. Gure jatetxean, argakazta asko dauka gure argainak. Drapea hau apartez, badaukagu ergalabaioa, lugina, bizigua dagoenean, desionean ere erabiltzen dugu. Drapea prest dagoenean, plateraztu egingo dugu. Eta bukatzeko eta apaintzeko sartzen diogu tipulina. Joseba, hemen gure itxas zapoa, nahi dezunan ongi etorria izango zea Donostiko Gandarias jatetxean, eta mila esker, beste bat arte. Agur! Hau, pabikote, eta hoi platerre harrein dezuena. Gandariasen beti ondo, pintxute barrak, jende ona, eta beti handikan asetuta ateatzen ez egieran. Oiane, nahez unian etorri honea gurekin kosinatzea, eta gauza gehiago kontatu baki gauza asko dazkazuela eta. Bueno, gurean jarraituko dugu hemen. Barazkiak erretatea ditugula betikan, bakizue telebista magia iteula, eta hemen ingo duguna da mamila atea bertatikan, bale? Mamila ateako dugu, eta gero esan duen bezala horko osagai guztiekin alinatuko dugu. Mamila ateatzeko garaian, boltxo bat jarriko izut hemen, igual beste bat, azalak eta botatzeko, hemen bazterrian, eta, adibidez, alberginia zuritzeko, ingozuna da. Jartzezu hemen, labankada sartze jozu alde batetik bestea, bitan iten deu, eta behin, bitan dakasunian, mango izut goiara bat.
goiara hartzen duzu, goitik anastezea, eta atera egiten duzu, bale? Bale, Atera, oso handia balin bada hemen jarri, tira batzuk moztu, eta bertara bota. bale, Eta asalak honea, bale? bale. Gio piperrare zuritu aldezu sekula, erretako pipela, Ez. Bueno, gueneak utziko izun nolaitean. Aurrena bukatu arberdine eta Bale. gero horren bila jongo gea. Bale. Ta ni hemen saltza holandesa prestatzen jongo naiz. Inberditutena da. Hemen jarri, bi gorringuak, inbeharretena beste aldetikan. Honea atea zuringuak, eta klarifikatu mantekila. Baldak izuran mantekila klarifikatzia. Ez, egia esan ez. Baitu, mantekila, emate baudanak erraza dala, ez da? Koipia. Bai, Baina ura ere badaka. bale. Zeatik eukitze du, ez dakit. 5-10% ura. Eta ur hori kendu inberri hau. Eta hori kentzeko iten duna da berotu. Eta berotzian zeitea koipia gora juten da eta behian gelditzen da ur hori. Eta gero bakarrikan koipiak gorringoa botatzen, arrotuko dugu eta holandesa prestatuko dugu. Vale. Limoizuku ere bai, pixka botako dio. Bueno, hori da klarifikatzia. Bueno, esa dago faman mantekila Gio, nola beste hori Gio, sare Bai, sozialetan. bai, Hori da egia. klarifikatua. Vale. Eta hori nola ura kentze zaion, sukaldatzeko ere hobeto da, eta emateunez, osasunantzako hobia omen da. Baina, bueno, mantekila ona balin bada, ona da osasunantzako. Bueno, hemen, martxan jarriko deu. Ez da errebiar, Desein inbiar da, eta urat koipetikan banatu. Nola soaz? Ondo, no? Batzuk jakin baino hobeto, bai. Pixka, hola egin nabazu. Marra batzuk bota baino lehenu. Osea, Vale. jartzen dezu horrela, gio entxaladan olako pusketa hondik euki berren, Bale. hola mosten dezu, hola xe, eta tira botatzen dituzu bertara, Vale. bale? Asalak bestea. Bale. Vale. Bueno, zen muz dago alterofilia, ez dakit, arrobila baldao. Ba, nik uste baietz, nik uste geosta gehiago, gure klubian adibidez zarautzen bai ikuste deula geosta gehiago dagoela, batez ere geosta neska gehiago gaudela. Ze ona. Bai, eta nik uste azkenengo urtetan bai sare sozialetan ba, lan asko aidala egiten, ba, pixkat jendeak bai ikusteko eta ezautzeko. Ados. Eta, esatezula neska gazte asko zaudetela. Zenbat askazu, 20 urte ez dazkazu? 19. Bai. Zu baino gazteagoa, zenbat urtekin hasten da jendea telofilian? Bueno, gehienak nik uste, ba, 15 bat urtekin, 14, 13kin hasi gehala, baina oantxe bertan guk klubian zarautzen bai dazkaure bai baita umiak, ba, 7-8 urtekoak, bai guztua etortzeianak, así que Osa, badao. pixka denetik Eta dakau. gaztetxuak, noiz hasten diaia lehiaketetan, edo ez dakiten alterofiliako txapelketa hori noiz hasten dian, zenbat urte txokin? Ba, 13 urtekin ja lehiatzen aldue hasi. Vale. Bai, eta horren aurretik, ba, pixkat iteitu ba, beste txapelketa txikitsuak, ba, teknika lantzeko. Ados. Eta teknika horiek, mi pentsatzen dut, hain gaztiak dianian, bintzat 7-8 urtekin, pixu askokin ibiltzia ez dala aproposa izango, ez da? Ibiltzen dira, igual barrakin bakarrikan pixua jarri gabe eta hola, edo nola aritzen dira? Bai, oso O pixu tailerreko eskobakin, edo, oso pixu gutxikin, eta gehiago hori teknika lantzen. Eta gero ja 13 urtekin, baina pixkanaka azte, ja pixkat pixu gehiago sartzen. Bikain. Bueno, nola zoaz? Bero, Beste ez dakazu bat bestia. hartu ditu, Bai, bale. hartu bestia, eta ere bai hori garbitu. Ni hemen inberretena da zuko ja prestatu ere bai hor gainetik botatzeko. Hau normalian, otzotza balin badao ez du ondo arrotzen. Bestela baino marian jartzea. Baina hemen, nola ja, mantekila baitu urtu zaigun, honek emango jon berotasunakin nahiko izango da arrotzeko, Zukuare bai ateako deu. Eta aipatu deu neska pila dabiltzala, eta zuri estereotipioak haustia tokatu zaizu, edo nola usten dezu? Ba, bueno, nik uste eta azkenean ebai, pixkat geostan modago daola emakumeak ebai indartxo egotia. Bai, Orduan, bai. nik uste, Indartxu beti ontxate, bakarrik guain, jenden aurrian bai. bai, nik uste geosta gehiago ikusteala, ba, emakumeak ebai indarra lantzia eta emakumeak ebai indartxu egotia eta hori ikustia. Nik uste geosta gehiago ikusteala eta nik uste geosta normalo ikusteala ere bai gure gizartean. Eta tokatu zaizu jendiaga, alterofilia ez da emakumiena, ez dakik ze bakizu betiko txoakeiak eta betiko txorimaluak badaude hortik handa. Bai, beti da norbait zozesate izuna, baina, bueno, azkenian zuri gustatze baldin mazaizu, ba, aurrea. Aurrea, Bai. dudi gabe. Bueno, eta aurten esan deuna, junbertzeala munduko txapelketeta, leko eta ze, prestaketa bereziak inbiar izatituzu olako eguna datoztenian, edo zu normal jarraitzen dezu entrenatzen, nola moldatzen zea? Bueno, nik nahiko normal jarraitzet entrenatzen, baina igual bai entrenamenduak pixkat indartxuo izateiala, azkenean txapelketa hauek prestatzeko. Baina orokorrian, ba, nik jarraitzaiet
beti bezala nire klubea juten, entrenatzen betikoakin, eta hortxe. Eta, deo esateuek gaur egune bai, betu lehenu ematezun kiroletan beti kirola itia zala garrantzitsuena, baina deskantzuak ere oso garrantzitsuak dira, ezta? Bai. Zenbat hori da. egun lehenu esatezu, txapelketa dakat, eta azkenengo egunetan lasai ibiltzen ez, noiz lasaitzezea. Ba, txapelketa normalian larun batetan eukitze deu, larun batetan baldin badakau, igual ja aste artetik aurrea, ja pixkat entrenamenduak askoz lasaio izateia. Vale. Eta, zaintiratuak, eta horra azkenian hainbeste pixukin da hemen lumbago aldek, eta hori gogortuko zaizkizu, edo guandikan fresko zau eta ez dezu euki lesioikan. Bueno, a ber, min batzuk beti hor daude, eta, molestia txikiak, igual gorputzak kargauta daolako, baina deskansuak intzeituan pasatzeia. Eta zeintzut dira horre oten dian lesioik ohikoenak? Ba, nik uste, igual, belaunak, sufritzeuela pixkat, o lumbarra, hola, baina, azkenian teknika hon batekin, eta zinturoia eta erabiltze dugu baita, bestuta dago. Bai, horrek ja ikuste, alterofilian da ibiltzean jendiak, rodillak eta desente erabiltzeituen, ez da? Hoi da, pixkat, bestuta gaudela esango dugu, orduan ondo. Ondo. Eta, tokatu zaizu hor ikusten, sare sozialetan batzuk altza pixu eta barruan gelditze zehala eta sekulako letxiak eramatituela, ez da? Bai. Igual arrotzea, eta jendia, ez da, mareuak eta danak ikusten dira hor, ez da? Bai, nik uste bai askotan izateala, igual jendia, oendikan ez dakana teknika oso ondo, jakuteala, pixu asko sartzea. Ja. Bai. Orduan garrantzitsua da, pixkanaka jutia, ez da? Hoi da, eta beti entrenatzaile batekin hasieran behintzat. Ondo. Eta lehen esan dezun bezala, azkenean kirolonek emate izuna da, ez da, oso bakarlaria da kirola, norbeana da, baina beharra da nola zu ikusten zean hobetzen zoazela, ez da? Hoi da, nik uste eta azkenean engantzatzeguna hori dela, azkenean zuk ikustezu, zu egiten aizean lanak, hobekuntza hori dakala. Ondo, eta noan jona ez iritsi zen bat, da zure helburu altzatzia. Ez dakat helburu fijo bat, momentuz, jarraitzia hola, jarraitzia hobetzen, eta noaino aldan iritsi. Adibidez zure pixuan, betu hau nola da idan loditzen, ikustezu, holandez hau nola idan loditzen, eta ikusten dezu hemen nola azpilan, betu hartan kamarak ikusteko, ikustezu azpilan nola kan txuri hori? Bai. Txuri hori da kendu behar zaiona, bakarrikan koipia juteko. Bale. Garrantzitsua da, zeatik hori juten bada, askotan moztu itezaigu. Bale. Bueno, eta, baina adibidez, zure pixuan munduko txapeldunak, zenbat pixu altzatzeu? Asko. Ez dakit bi denboran 130 olakon bat, asko. Ez zaude hain urruti, Egun da piko esan dezu, 102. 102. Bueno, iritsiko zea. Txerrek txarraka esatean bezala hemen. Bueno, hau, listo. Eta hemen guain, limoi txantxo botarret, eta gatza pixkate, bai. Vale. Bueno, eta, pentsatzen dut, entrenamentu esatean bezala, hain garrantzitsua dela, indartxu gotiare bai, baina gaur egungo kirol guztitan bezala, psikologiko kiro ondo enbierkoa, ez da? Bai, azkenian nik usteet burua oso garrantzitsua dela, bai txapelketa baten nervioak eta eramaten jakiteko, eta bai, zure burua sinistuen berdezulako, zure buruan sinistuen berdezu, pixua aldezula altza. Eta, orduan sinistezu, 120 iritsiko zehala, ez da? Beto, hemen bilon artean ningo dugu, zu tomatia jasala kendu, eta ni piperra ikenduko jot, bale? Bale. Venga, errezkentzea, ondo erreta balin bada, aztezu, hoi da, tomatia bezala, berdin, piperrare bai. Kenduko jo, eta dio horrea botako dugu, eta ingo dugu da alineatu. Hola, eskali bada, ez hau txaldezuzuk zelan eskali bada. Ez, egia esan. Ez, katalanak asko hartzen dure. Hora, iteue, eskali badat, askotan jartu koka baten gainean, koka izaten daola hogi xapal bat, oso kurruskaria, eta gainean jartzen zaio barazki haue, bai tomatia, bai alberginia, eta piperra edo tipula, ondo erreta, eta hori da normalian olioakin dagatzakin alinatu, baina gaur olibakin, alkaparrakin gau gora etorriko geha. Bueno, eta hemen, geldituko geha hauek zuritzen, bertan botako ditugu, eta bitarten ingo deuna da, beste reportai bat ikustea jungo geha, bale? Vale. Urritxa jungo geha, ehundoko jatetxia dala, leheno zagardoteia, eta guain bigarren belaunaldia hor da hor buru belarri. Oazen bertara eta guantxe gaude bueltan.
Eguerdion Joseba, ni Iker Sarasua naiz, gaur hemen adunan gaude, Urritza jatetxean, eta gaurkoan aurkeztuko dugu plater espezial bat, hemengoa. Goazen barrura. Urritza sortu zen nire gurasoak, ibiltze zian Pagamuño sagarrotegian, lanean, zela handere Aiton Tamonen sagarrotegia, eta horren ondorioz lokal auzoka nire aitonak, eta erabaki zuen nire aitak hemen jatetxea irikitzea. Jatetxea irikizan 1986an, otsailaren 2. Just horren dela gutxi egin dugula 30. urte hurrena, eta hemendik aurrera ja ni egongo naiz, bigarrengo generazio bezala. Urritza hola izena du, zergatik nire aitonak intzun hemengo proiektua, Pagaiaikoa, eta poligonoa hau sortu zunean hemen zegoen zuaiz bat, Urritza izenarekin, eta horren oroimenez jarri zioten izen hori, jatetxeari. Hemen egiten dugu eguneko menua, daukagu klienteren gehiena da enpresatako jendea, orduan langile jendeentzako errexena da eguneroko menua ematea, eta gero horrez apartez daukagu sagardotegiko menua, eta gero karta ere bai. Eta azkeneko urteetan barra gehiago mugitzen da, eta orduan razioak, pintxoa sartu ditugu, eta egia esan orain askoz hobeto. Eta orain, alik, gure sukaldariak prestatuko dugu sukaldean hemengo plater bat. Gaurko platera izango da bakalaua, espinakar pil-pil faltsuarekin. Plater honen lehenengo elaborazioa izango da tomatearen mermelada. Eta horretarako tomatea zurituko dugu eta azala kendu. Eta zartaria jarriko dugu, suabe, su gutxikin. Eta nahastuko diogu azukrea. Eta bukatzeko limoiaren zukua. Eta hori dena utzi beharra beratzen ordu bete, mermelada ondo egiteko. Gero segituko dugu espinakar emultsioarekin, tipularia azala kendu, eta jarriko dugu zartarian, apotxatzen, eta boteko dugu gurina, joteko pixkat beratzen. Gero espinaka boteko dugu, eta ondoren nata boteko dugu murrezten joateko dena. Kasu honetan, ikusi duzuen bezala, espinakar emultsioa egiteko ez dugu ibili olioa. Normalean Frantzin egiten den errezeta dira, emultsioak. Eta nola gu hemen gaur gauden sukalde moderno batean, pentsatu dugu saltsa hori egitean. Ondoren, bakalaua egingo dugu, zartarian konfitatu, olioarekin, suabe. Bakalaua konfitatzean oso garrantzitsua da bakalaua bere gantzarekin ondo separatzea, gero pilpilaren saltsa ondo egiteko. Gero, baratxuria laminatan mozten da, eta olioarekin suabe doratu arte uzten da bakalauari botatzeko. Hemen saiatzen geaz eguneko menuaz aparte, egiten plater espezialak, bakalau hau bezala. Eta hemengo posterak eta denak etxean egindako direnak. Orain, plateraztea falta zaigu, eta horretarako aurrena platerean jarriko dugu espinakaren saltsa, ondoren jarriko dugu bakalaua gainean, horren gainean jarriko dugu mermeladaren tomatea, eta amaitzeko jarriko ditugu lore batzuk eta tipula frijitua. Eta horrekin platera bukatuta geratzen da. Joseba, hemen daukagu gaurko platera amaituta, bakalaua espinakar pil-pil faltsuarekin bukatuta, eta nahi ez duenean gonbidatuta zaude gure jatetxera bazkaltzera etortzeko. Mila esker. Agur! Aupa Iker eta gora prestatueken bakailua, ai ama. Gaur txitxarroa jango duzu, arraia danetik jate aldezu. Bai, denetik. Ona, hor bakailua induna, gauza eharrak, espinak egin gaina, hori pixua altzatzeko ondo, ez da? Ona. Oso ondo. Bezarka da ondi bat eta urren arte Iker. Gurian, inberdeuna da, beitu, arraia prejitu, jo esan dugu saltxa goitikan jarriko jo holandesa gainerretzeko, baino ohetxo bat inberdeuna barazkina, hemen dazkau, alberdinia, tomate eta piperrak, hemen dagau, baratzuria pikatuta, bota honea, guain olibak, alkaparrak,
hemen ospina bota pixkat, bale? Txorrota Vale. txiki bat, oreganore bai pixkat, eta hoi pikatu leheno bezala perexilak indezun Vale. bezala, bale? Saltxa emingo dugu, eta gero dana horrea botako dugu. Vale. Betu, olio pixkate bai botako izut honea. Perfecto. Horrelaxe, venga. Bueno, eta zu adibidez, elikaru aldetikan. Zer jan behar dezu? Danetikan aldezu jan, edo esatizue, liskarkerik eta olako izango dituzu jan gehiagi, ez da? Bueno, nik denetik jatet, baino bai egia da txapelketa gerturatzen nahi diala, ba, azkenean pixua eta kontrolau berdeunez, Vale. ba, pixkat fino ibili berdeula. Eta, adibidez, baldao gauzen baten nahi izaten desuna eta ezin desuna, o zertan ibili bertzea horretakit. O txokolatia gustatzen zaizu, o izoskik zautzan, edo bakizue horre, ez dakit. Edo maionezakin langostinu eta maionezakin duen behar, edo zer, nun zorroztu behar dezu zure elikadura. Ba, egia zan ni oso txokolate zalia naiz, Bai, así que pixkat horri biltzen naiz, ba, kontuz. Baina, Ados. bueno, orokorrian denetik. danetik aldezu jan, ondo. Eta, adibidez, egun hori hurbiltzen nahi danian, ez dakit, dietista dakazun, edo esaten dizuen zenba pasta jan berdezun, edo nola moldatu zule elikadura hori. Ba, orokorrian ez, normalian ni juten naiz kontrolatzen, ere ez dakat arazo gehiegi jesteko pixua, momentu hortan, orduan, bueno. Oengo ondo orduan. Bai, ondo. oengo ondo. Eta, esate dizue bai igual proteina, edo, ez dakit, arraia gehiago jan, edo pasta lehiaketan aurretik, o ez dakit, Batez hidratuak ere, eta... bai, batez ere proteina asko, Vale, muskuluantzata, baino baita ba, barazkiak, eta hola, asko. bai, vitaminak eukitzeko eta danetik Hoi da. eukitzeko, ez Bai, da? baino bai, danetik. Eta hoi dana, adibidez, etxian, zu moldatzezea, zuk egiten dituzu bazkaiak eta, ozenek laguntzeizu kudeatzen jaki hoiek. Ba, bueno, azkenean gurasoak bai hor daude eta behek laguntzeie ba, pixkat berdetena kontutan hartzeue konprata itian. Bai. Baina bai, bestela zoz ezberdina edoin berbaet, ba, ni prestatzet baita. Ados. Eta kanpoa jute zeanian hor zaio izango da, ez da? Edo, ez dakit ja hotelian esate izuen ja hoteletan, ez dakit, o nun elkartze zeate. Bai, normalian hoteleta jutegea, ba, bueno, bertan pixkat normalian bufeta eta orduan gu moldatzegea pixkat da honakin. Vale. O baki igual kirolari zatostela eta zozel berrezi jaiten du eta hola ere bai, edo ez? Nik uste hori ere nahiko prestauta ukitzeuela eta Bai, kontutan hartzeuela. Ondo. Bueno, hau behitu, erraz. Behitu, hau gordengo dugu, hori nahiko izangoa. Bota honea, eman bi vuelta, denai, ondo naztu, eta bota horrea, eta gero, sardezka eta goiarakin, dena ondo alinatuko ditugu. Vale. Hor dazkaun barazki erre haue, bale? Behitu, hemen behitu, ur pixka bota du, eta kendu ingo joetura hau. Ez da txarra dalako, baizik eta gero bestela platenan gaine jartzen deunian, uroi edanak ateako dialako. Vale, hau listo. Bota bertara, eta ondo naztu dena. Vale, haure garbituko deu. Bueno, eta aurten, 2026. Ze espero duzu 2026 gertatzia, zerren bilazoaz? Ba, bueno, nik uste garrantzitsuena beti disfrutatzia, hori lehenengo gauza. Azteko eta behin, dudik gabe. Baina, bueno, ba, ber 2025 bezain ondo jutean. Hobeto, urria nahi dugu esan normalen, urria. urria, ber suertia daun. Vale. Eta nola hasikoa denboraldia? Guain, otzalia, guandikan ez da hasiko, no? No es aste zehazte. Ba, lehenengo txapelketa ukiko Vale, listo. Eman, jartzeko ja plater gainean. Vale. Lehenengo txapelketa hori, izangoa Espainiako kopa dakauna, ba, hemendik aste batzuta, martxoak 7-8 asteburu hortan. Vale. Así que a ver, semuz. Eta hor ze aste zeaten, nuna aste zea txapelketa hori, nuna kaso horrengo saio hori. Ba, ukiko deu Sevillan. Sevilla zoaz. Bai. Eta hori zerengoa, Espainiakoa o ze izangoa? Bai, da Espainiako kopa. Espainiako kopa. 10 sartze diala. 10 neska. 10 neska zaudete. Bai. Eta hortikan, zenbat zailkatze zateia Europakoa, nola dijo asuntua? Ba, oaindik ez dakigu, hor azkenian izangoa, ba, pixka da, aurreko denboraldian izandako ba, lehenengo 10ak, Bai. orduan ba, hoiek jungo gea eta gero ja ba, saiauko gea ba, inberritugun markak iten. Ona. Bueno, horrekiko zu arerio bat esatezu, mikatxis la marronen gira zinbertzioniat. Zein da hor arerio gogorrena, nungoak dia gogorrenak. Bueno, nik dakaten igual gogorna dakat andaluz bat, Bai. neska bat, así que hortxe gaude beti bilak burrukan. Dia puri jan. Bai. Bueno. Ba, ondo elikatuta egun, esan dezuna goxatu garrantzitsuena, minik hartu da betorri,
eta, gero, Europakoa eta mundukoa, eta ondo prestatu, eta gu hemen egongo gea, aldeun neurrian, janaria prestatzen. Bueno, hori hor, gainerreta utzi deu, oain hemen, jarriko duguna da, perexil puxketatxo bat, eta gure gaurko errezeta listu dakau. Bitu, holako razio txikiak ezu fundamentoak jango zu, eta, venga, hau, pikoteatzeko, ingo dugu gero gehiago. Eskerrik asko etortzeatik, eta jarraitu goxatzen, da guda noi goxatu erazten. Karri tomina zautzea. Agur! Agur!